Ze txikitxoten euskeraz, neure ama hizkuntzi da, txikitzerik ikasi dutena etxien, eta, gure bizitzan euskera zein beti berba. Eitzen du, normalien, erderaz asko eitzen du, euskeri da gure hizkuntzi, eta ni pentsatzen dut altxor bat ala, mantendu behar dugunez, erreza da galtxie. Eta orduan saiatuten gari ez aldanik eta gehizen eitzen, naiz eta erderazko eitzen duen. Altxor bat da, hizkuntza bat berezize munduen, berezize dinoi edala gure hizkuntzi eta gero oso politxe topaten dut. Nik geure hizkuntzi eta ganera dakusen berbakune asko, ez da? Herri bakoitzen bat, ezberdine eta beti oso politxe itzen da niri entzutie geure hizkuntzi modo ezberdinetan. Da, hori, geure hizkuntzi dalakon horretxik etxe dute euskeraz.